Maria Txibite Nafarroko Gobernuko presidenteak eta Emmanuel Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak kontzertu ekonomikoen aldeko defentsa bateratua plazaratu dute. Komunikabidei bidalitako eskutitz ireki batean, bi Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroko gobernuburuek egonkortasun eta segurtasun juridikoaren aldeko tresna direla argudiatu dute besteak beste. Hiru gazte etxegabetu dituzte gaur goizean Bilboko Alde Zaharrean. AZET etxebizitza sindikatuak salatu duenez, bortxaz kanporatu dituzte bizitokitik eta ez diete inongo alternatibarik eskaini. Etxegabetzea salatzeko eta kaleratuei elkartasuna adierazteko manifestazioa egingo dute gaur arratsaldean. Arratsaldeko 7:00 abiatuko dira Santiago plazatik. Mila 1981 gertatutako etaren atentatu batengatik epaitzeko azken saiakera ezertan gelditu ostean, orain Auzitegi Nazionalak Jaione Jauregi Lezoarrari ezarritako kautelazko neurriak bertan behera utzi dituzte. Erabakia Espainiako Entzutegi Konstituzionalak eman du eta horrekin Estatu Espainoletik ateratzeko baimena izango du, nahi izanez gero pasaportea itzuliko zaio eta. Israelgo gobernuak bere horretan dirau Palestina eta Libano erasotzeko aferan. Pasaden larunbatean Zisjordaniako Al-Jazeran egoitzan sartu eta berau itxiarazi zuen armada sionistak. Gainera, Libano hegoaldeko herritarrei euren etxetatik alde egiteko esan die, Hezbollak bertan armamentua gordetzeko erabiltzen omen dituen hainbat eraikinen aurka egiteko intentzioa baitute. Aurreko astean iragarri zuen agurra Gatibu taldeak mende laurdena beteko dute elkarrekin datorren urtean eta urte-urren borobil hori baliatu nahi izan dute despedidarako. 2025ko abenduaren 13an Barakaldoko Bek erakustazokan kontzertu erraldoia egiteko asmoa azaldu zuten eta gaur jarri dituzte sarrerak salgai. Goizeko 8:00 zabaldu dute horretarako aukera eta ordu gutxian iragarri dute guztiak saldu dituztela. Eta harrera beroa ikusirik beste despedida kontzertu bat ere antolatu dute aurreko egunerako. 2025ko abenduaren 12an izango da emanaldi hori eta gaur bertan jarriko dituzte sarrerak salgai arratsaldeko 4:00 aurrera. Arratsaldeon eta ongi etorri guztioi. Maria Txibite eta Emmanuel Pradales Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroko kontzertu ekonomikoen aldeko defentsa egin nahi izan dute, beste behin ere komunikabidei bidalitako eskutitz ireki batean, bi gobernuburuek autogobernuaren giltzarria eta eskubide historikoa direla baieztatu dute, baita erabateko segurtasun juridikoa duten tresnak direla gaineratu ere. Asteburu honetan ospatu du Bilduk bere konferentzia politikoa. Pasaden larunbatean elkartu zen koalizio soberanista Donostian eta Euskal Herriaren nazio izaera azpimarratzeaz gain, mahai politikoak 3. kongresua arautzeko egindako proposamena ere onartu dute. Neoliberalismoa porrot egin du eta zentzu horretan hori oinarri bezala hartu behar dugu gure politikak planifikatzerakoan eta gure proposamenak egiterakoan. Eta horrekin proposamen bat beraz. Euskal Herria Bilduk uste du
Benetan, Euskal Herrian nahi balin bada zerbitzu publikoak berriz ere duinak izatea. Euskal Herrian aldaketa klimatikoaren kontrako politikak benetan eraginkorrak izatea. Gure ehun industriala lurrari lotua eta lurralde honi eta nazio honi lotua nahi balin bada. Genero arrakala gainditu nahi balin bada. Aberastasuna banatu nahi balin bada. Horrek halabeharrez eskatzen dula politika antineoliberalak egitea publikoan. Euskal Herria Bildu argi eta garbi planteatuko du. Euskal Herria nazio badela eta errespetoa zor zaiela. Ez bakarrik nazional mailan, baita ere herritar bakoitzari herri honetan. Hori izango da gure posizioa eta posizio hori defendatuko dugu, ahalik eta hobekien eta ahalik eta irrifar handiarenekin. Jaione Jauregi Lezoko presoiak Gantera itzulia izango du, horrela nahi izanez gero, Espainiako Entzutegi Nazionalak bere aurkako azken neurria altxatu ostean, estatutik ateratzea baimendu du Auzitegi Nazionalak ezarritako kautelazko neurriak baliogabetuz. Aste honetan zehar erabakiko du Espainiako Auzitegi Nazionalak Miguel Ángel Blancoren erailketaren inguruko auzia preskribatzen den ala ez. 1987ko uztailean baitu eta erail zuenetak Blanco Ermuako Alderdi Popularreko zinegotzia zena. Hori dela eta Mikel Albizu, Soledad Iparragirre eta Iñaki Grazia Arregi etako ustezko buruzagioiak auziperatu nahi dituzte, hainbat mediotan argitaratutakoaren arabera. Euren defentsak ordea ekintza hauek preskribatu egin direla argudiatu du, 20 urte baino gehiago pasa direlako hilketa egin zenetik. Pasaden asteburuan ospatu da Iruñean San Fermin txiki. Eguraldia lagun izan ez badute ere, iruindarrek eta gerturatutako gainerako herritarrek festari eutsi zioten, bai larunbatean eta baita igandean ere, eta kontzertu ez kale jiraz edota buruhandi eta erraldoiez gozatzeko aukera izan zuten besteak beste. Aldapako San Ferminak izan ditugu asteburu honetan Iruñean, edo iruindarreko bezagutzen duten bezala San Fermin txikito. Goxuan salsa, burutik, ezpika eta DJ ezberdinek txosnetako gauak girotu dituzte asteburuan zehar, naiz eta eguraldiak ez duen lagundu. 12 terditan, Korazionisten elizan egitekoa zen txupinazoa Santo Domingoko aparkalekuko auzoguneko espaziora eraman dute, euria etengabe airi baitzuen. Eskola ezberdineko botxikiek jaurti dute aurtengo txupinazoa. Euriz beteriko asteburua izan da larunbat arratsaldean erraldoi eta buru handien eta La Pamplonesaren irtera bertan bera utzi zuena. Hala ere, jendeak ez dio kaleko giroaz gozatzare utzi. Igandean zerua gris eta goibelduta zegoen arren, festa ez zen gelditu eta Iruñeko aldezarra jendez bete zen ikuskizun eder batez gozatzeko goz. 11etan urduritasuna nabaria zen, batez ere autobus geltokian. Ohikoa ezen bezala buru handiak ez ziren Ezpeleta Jauregitik atera. Gurasoak baina batez ere txikiak erraldoi eta buru handien konpartsaren kalejira hasteko irrikaz zeuden. Duguna dantzataldeak bere ohiko kalejira egin du eta udaletxean ohikoa den ezpata dantza ikusgarria eskaini dute. 12etan Basilikako sarrera jendez gainezka zegoen prozesioan San Ferminei laguntzera hurbildutako herritarrez.
Kaleak jendez beteta zeuden, jaiaz gozatzeko asmoz. Tabernetako terrazak bizi lagunez beteta zeuden eta ez zuten aukera galdu nahi izan beren kuadrillekin elkartu eta bermut hartzeko. Zaintzaraba elkarteak salatu du Arabarren zaharretxean zaintza kalitate eskasa ematen zaiela egoiliarrei eta egoera larria dela azpimarratu. Luxuzko hotela bailitzan salatu zuten eta egoerak antza handiagoa dauka beldurrezko pelikula baten gidoi batekin horixe adierazi dute ohar batean. Besteak beste, nola egin diren jakiterik ez dagoen ubeldura eta zauriak mespretxuzko komentario eta errespetu faltak 29 graduko temperatura gauez eta medikazioa ematerakoan akatsak izan direla salatu dute. Gizon bat atxilotu dute asteburuan uharten herriko festetan adin txikiko hainbat pertsona aurkitzea egotzi diotelarik. Herriko udalak ekintza hauek gaitzetsi ditu ohar baten bidez. Udaltzaingoak atxilotu zuen gizona, barraketako langilea dena eta emakumearen aurkako indarkeriaren auzitegiaren esku dago. 3 gazte bortxaz etxegabetu dituzte Bilboko Alde Zaharrean. AZek jakinarazi duenez, etxebizitza sindikatuko kide bat atxilotu dute. Etxegabetzea salatzeko eta gaztei elkartasuna adierazteko manifestazioa antolatu dute, 7 hasi berri da. Gaurkoa bezalakoa, kapitalaren adar armatua den poliziarekin bitarteko 3 gazte bortxaz kale gorrian utziz eta jabetza pribatua izateko ustezko eskubidea defendatuz gure bizitzen gainetik. Beste etxe bizitza utz bat, 3 pertsona gehiago kale gorrian. Etengabeko arreta gune berri bat irekiko dute Gasteizen, Lakua Bizkarran. Halaxe jakinarazi du Eusko Jaurlaritzako osasun sailburu den Begoña Pedrosak. Arabako hiriburuko bigarrena izango da Santiago Ospitalean antzerako beste bat baitago. Azken urteetan zehar egindako aldarrikapenetako bat izan da arreta gune berri baten irekiera. Osasun sailburuak bigarren etengabeko arreta gune baten irekiera iragarri du Gasteizen, hainbat urtez egindako eskaeren ondoren. Lakua Bizkarrako osasun zentroan egongo da kokatuta etengabeko arreta gune berria, eta hiriko bigarrena izango da Santiago Ospitaleko gunearekin batera. Lakua Bizkarrako osasun zentroa Gasteizko Duke de Wellington kalean kokatuta dago. Tranbia geltoki aurrean eta Txagorritxu ospitaletik gertu. Alberto Martínez osasun sailburuak ez ditu irekiera datarik eman, eta giza baliabideak eskuragarri daudenean jarriko dela martxan adierazi du. San Martineko etengabeko arreta gunearen itxieraren ondoren Santiago Ospitalekoa izan da hirian irekita egon den bakarra. Bilbon 3 dira irekita dauden etengabeko arreta guneak. Begoña, Deustu eta Errekalde barrutietakoak hain zuzen. Donostian berriz Gasteizen bezala bakarra dago irekita eta 2 errefortzu puntu ditu asteburuetan. Nafarroako gobernuak Palestinako Islarientzako Nazio Batuen Agentziaren lana aintzat etsi nahi izan du. Tuteran gozatu zuten omenaldia larunbatean irailaren 21 bakearen nazioarteko eguna dela aprobetxatuz. Nafarroako gobernuak Palestinako Islarientzako Nazio Batuen Agentziak egiten duen lana aitortu du Tuteran. Hilaren 21 bakearen nazioarteko eguna dela eta egindako ekitaldi batean. Lan horrek nazioarteko tentsio handiko une batean, iluntasun zabalean, oraindik itxaropen argi txikiak geratzen direla gogorarazteko balio duela adierazi du Maria Txibite lehendakariak. Me temo, por tanto,
que el mandato eventual de las Naciones Unidas se va a extender mucho más. Sirva este premio como reconocimiento al camino recorrido, pero sobre todo como apoyo a la inmensa labor que queda por delante. Eneberen agentziak Sirian, Libanon eta Jordanian zein Gazako eta Cisjordaniako lurraldetan dauden errefuxiatu palestinarrei hezkuntza, osasuna, laguntza humanitarioa eta gizarte zerbitzuak bermatzea du helburu. Ildo beretik, Txibitek halaber gogorarazi du Gazako zerrendak, eskolak eta ospitaleak berreraikitzeko 40.000 milioi dolar beharko direla, eta 2 milioi errefuxiatu baino gehiagoren osasun fisikoa eta mentala errehabilitatzeko belaunaldien lana izango dela. Raquel Martí, UNRWA Espainiako zuzendari exekutiboa ekitaldian egonda ere, eta eskualdeko herritarren babesa eskertu du. Agentzia 2006an herrialdean lanean hasi zenetik. Por favor, no se acostumbren a lo que está pasando en Gaza. No permitan que el ataque a civiles, hospitales, escuelas, refugios y personal humanitario se vuelva algo aceptable. No dejen de hablar de Gaza, no dejen de hablar de Palestina, no aparten la mirada, aunque duela. UNRWAk eta bere bazkideek amaitu berri dute polioaren aurkako kanpainaren lehen fasea Gazan. 10 urtetik berako 548.000 aurri baino gehiagori jarri diete polioaren kontrako txertoa Gazako zerrendan. 26 ardi erasotu dituzte otsoek asteburu honetan Araban, 8 hil dituzte eta 18 larri zauritu dituzte. Otsoak 26 ardi erasotu ditu asteburuan Araban, Kuartangon, 8 ardi hil eta 18 gaizki zauritu ditu. Gaur egun Euskal Herrian 2 otso talde daude, bata Bizkaiko mendebaldean eta bestea Arabak Burgosekin duen mugatik gertu. Animalia horien erasoek gehien kaltetutako abeltzainak Karrantzan, Urkabustaizen, Kuartangon eta Aiaran daude. Horregatik Amaia Barredo Jaurlaritzako landa garapen eta nekazaritza sailburuak babes agertu die abeltzainei, eta Otsoa Lespretik babes bereziko erregimenan dauden basa espezien zerrendatik entzeko eskatu dio Espainiako gobernuari. En principio hemos trasladado al ministro Luis Planas de Agricultura la necesidad de reconsiderar la calificación, la protección del lobo a una categoría de menor protección de cara a que estas explotaciones puedan tener medidas de control que les permita sobrevivir. Antzeko idazki bat ere igorri zitzain Jaurlaritzatik Teresa Rivera orduko ministroari 2023ko ekainean, baina ez zen erantzunik jaso. Bada igande honetako Amurrioko 30. hartzen egunean sailburua bertan izan dela Uaga Arabako nekazarien sindikatu ere kexu agertu da erasoengatik, eta edapenari aurre egiteko egiturazko neurriak eskatu ditu. Nekazarien sindikatuarentzat Jaurlaritzak argitara eman duen otsoaren kudeaketa planaren zirriborroak arazoa ez konpontzaz gain otsoa lurralde osora zabaltza ahalbidetzen du eta abeltzaintza estentsioa alde batera uzten du. Gogorarazi duenez 2020an Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espezie mehatxatuen katalogoan sartu zuen otsoa, eta Espainiako gobernuak berriz 2021an babes bereziko erregimenan dauden lespre basa espezien zerrendan. Ondorio zedatzen ari den espezie horren eiza eta kontrola debekatu ondoren populazioa handitu egiten da, eta horrekin batera sindikatuaren arabera abeltzaintzaren aurkako erasoak eraso horietako asko desagertzeko arriskuan dauden arraza autoktonoi jasaten dituzte. Testuinguru horretan Uagako jukatu du potxokak, ardizasiardiak, azpigorriak edo beilurrikarak otsoak baino gutxiago direla. Israelek ekialde hurbileko guda elikatzen dirau. Asteburuan Al-Jazeraren Zisjordaniako egoitzan sartu eta berau itxi zuen armada sionistak. Gainera, Libano hegoaldeko herritarrei beraien etxeetatik alde egiteko esan die eremu hori erasotzea aurreikusi baitute, Hezbollahak bertan armak gortetzen dituenaren argudiapean. Move out of harm's way for their own safety. I want to repeat, move out of harm's way immediately. ده مكتب رسمي لأنه صحيح تقدر تقرأ مش أي مشكلة وهذا خليه معك اسمع هذا الأمر اللي معناه
Nazioartean ere alderdi sozialdemokratak irabazi ditu Alemanian gauzaturiko azken hauteskundeak atzo Brandenburgon izandakoak hain zuzen ere, hala ere alderdi ultraeskuindarrak gertu gelditu da puntu batera soilik. Alderdi sozialdemokratak irabazi ditu igande honetako hauteskundeak Brandenburgon, Alemanian, 21,2 babesarekin. Alemaniarako alternatiba alderdi ultraeskuindarra baino puntu bat gehiagorekin lortu du. Ezkerreko Sarabagenek aliantza 3. postuan gelditu da 12,2 babesarekin, eta Batasun Kristau-demokratak botoen 11,8 lortu ditu. 4. postuak berdeak leudeke, 5%, ordezkaritza lortzeko minimoa baino ozta gorago. Die Linke eta BVB boto emaile libreak eskualdeko parlamentutik kanpo geratuko lirateke portzentajez, baina eserlekuren balor dezakete zuzeneko hautaketaren bidez. Parte hartzeari dagokionez asko igo da, 164 ingurukoa dela uste da 2019 egindako azken eskualdetako hauteskundetako 161,3 baino askoz handiagoa. Kontuan izan behar da gainera Brandenburgok Berlin inguratzen duela, eta 1990etik sozialdemokratak agindu dutela betian. Baina oraingo bozetan espero zen Brandenburgon ere AfD Alemaniarentzako alternatiba eskuindarrak irabaztea. Azkenean ordea soziodemokraten alde egin dute botoek puntu batengatik irabazi baitute. Kultura arlora salto, zinemagintza murgilduta dabil Donostia azken egunotan, ostiralean ekin zion zinemaldiaren 72. edizioak, eta bertan dugu ekine atorra sagasti. Adi. Gabon, Donostia, here now in Basque Country, at this extraordinarily vibrant festival that itself transcends borders, cultural, regional and international. It feels like a real homecoming, so I'm so very honored to receive this award. Thank you, San Sebastian. Thank you, Donostia. Alfombra gorriaren ertzetan segitzen dugu Donostiako 72. zinemaldian, eta asteburuari begira jarrita izen abizenak emakumezkoenak, Kate Blanchettek Donostia saria jaso du, euskaraz lehen hitzak, ez da ez bere konpromisoaren adierazpen bakarra, Palestinarekin elkartasun ikur eta keinu ere intzuelako Kaneko alfombra gorrian, nebenka kasua auzia ere izpide, eta erreparazio ariketa ere bilakatu da Kursaleko kubo handiko proiekzioa, bide horretan gaur emakumeen aurkako sexu abusu eta trataren zein adingabekoen egoeren aurkako nazioarteko guna izanik, Girls at Station ere izango da protagonista, Euskal ekoizpena berau, edozein kasutan euskarazko filmei dagokienean, Irizarra sariera leian gainera, erreplika eta 8tik infinitura gaur protagonista. Baina gaur Donostiako tabakaleran, euskal emakume zinegilek, industriako emakumeek jardunaldia egin dute, eta auzi interesgarriak mai gainean jarri gainera, ekoizpen prozesuetan, diru laguntza lerroetan, eta oroar lan baldintzetan, zinemagintzan emakumeak oraindik ere atzean segitzen dugu, eta ikuspegi feminista txertatzeko beharra nabarmena da. Bide horretan, datu bat emango dizuegu, 2020 geroztik, ez da fikziozko euskal filmerik izan, emakumeek zuzenduta, eta horri buruz galdetu diogu hain zuzen ere, filma euskaraz zuzendu zuen azken zuzendariari lanik falta ez zaion eta eskuartean proiektu gehiago dituen Lara Izagirreri. Eta ez da erreza eta gogoeta asko egin ditugu elkarrekin jakiteko zer esan nahi zuen gaur gu hemen egoteak eta honetaz hitz egiteak, zinema jaialdi batean, eta oso garrantzitsua da, eta espazioak handitu egin behar dira, nik uste elkarrizketa oso garrantzitsua dela, zinema munduan, euskal zineman izan behar duguna, nola sortu ekoizpen feministagoak, eta bai, garrantzitsua da gaurko eguna, ospatzea ere bai, bagaudela, bagarela, ez? Hemen elkarteak bultzatutako argazki honen bitartez ere bai, askotan entzun izan dugulako ez ginela nahikoa, ez? Eta orain bai, urtero argazki honekin erakusten dugu bagaudela,
eta sortu den elkarrizketaren bitartez ere baditugula gauzak beste modu batera egiteko bintzat borondatea badugula. Orain, datorren astean hasten naiz filmatzen, film labur bat, Bilbon, Otzarkoagako emakume ijitoekin, oso ederra, asko ikasten ari naiz, eta gogotsunago, grabaketarako. Bestalde daukat beste dokumental luzen metrai bat amaitzen gabiltza, eta Yerma, nire 3. pelikula luzea izango dena, euskaraz hau ere bai idazten ari gara. Amaierara iritsi aurretik kiroletan ze berri dugu Jon Hernandez? Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez futbolarekin hasi behar du. Atletikek 3-1 Zeltari irabazi zion igande honetan, Samamesen jokatu zen 6. jardunaldian. Intentsitate handiko partida jokatu zuten bi taldeek, eta Lehoiek 3. garaipen jarraian kateatu zuten Guruzetaren 2 golei eta Jaloren golari esker. Zuri-gorriek partida hasi eta berehala ireki zuten markagailua. De Marcosek pase bikaina egin zuen zulora, Iñaki Williamsek Sanzetekin bat egin eta penalti puntura atxerantz pasea eginez Nafarraren jortiketa defentsa geldiarazi zuen, baina Guruzeta Diegonda aldaratxe harrapatu eta botaren kanpoaderekin boleaz gola sartu zuen 1-0. Talde bizitarien urrengo abagunean etxekoen atezainak Agirre Zabala bikaina jardun zuen Marcos Alonsoren erremateak gelditzerako. Aspasek 2. gola sartu zuen kontraeraso azkar batean, baina jokaldia baliagabetua zegoen Jokos kanpo baitzegoen baloia hartu duenean. Lehen zatian amaitzear zegoela Atletikek berriro gola sartu zuen eta jarri zen markagailuan aurretik, Guruzetari esker. Berengerrek area barrura korrika sartzen ikusi zuen eta erdiraketa ezin hobea jarri zion, aurrelari zuri-gorriak bere 2. gola egin zezan. Bi taldeek erasoan jarraitu zuten hurrengo minutuetan, eta erasorietako batean Jalo zelaira sartu baino ez golegile bezala estreinatu da Atletikekin. Horrela bukatu egin zen partidua, eta Lehoiak 3. postuan jarri dira sailkapenean. Beste alde batetik Osasunak eta Alavesek garaipen handia lortu zuten Las Palmas eta Sevillaren aurka. Nafarrak Aimar Oroz sartutako golari esker eta gasteiztarrak Carlos Vicente Izarra moduan ere oso 3 puntu garrantzitsuak eskuratu zuten. Orain, bi taldeak 10 puntu dituzte eta sailkapeneko goi partean daude. Arlo negatiboan, Erreala ezin izan zuen Valladoliden aurka larunbatean eta hutsean bukatu zen partidua. Gainera, Geraldo Becker Realeko aurrelariak barkamen askatu behar izan du publikoki, larunbat gauean Donostiako diskoteka batean kanpoaldean liskarra izan eta gero. 2. mailan Eibarrek ezin izan zuen aldeko 2-2 emaitza aprobetxatu eta Almeriak emaitza irauli zuen 2-2 azkenean. Edgar Gonzálezek bere atean sartutako gol batek eta Xeber Alkainen beste batek aurretik jarri zituzten armaginak markagailuan, baina Melamedek eta Reitxedek berdinketa jarri zuten. Luzapenean 2. txartel hori atera diote Sergio Alvarezei. Beste kirolean, arraunean berriz, aurtengo denboraldia bukatuta orain hurrengorako planifikazioan daude taldeak. Azken 3 denboraldietan Berme Urdaibai taldea zuzentzen eman ostean Iker Zabalak erabaki du ez duela Bou Bizkaia ontsiko prestatzaile lanetan segituko. Zabala 2022an heldu zen Bermeora entrenatzaile gisa, Santurtzi Soterarekin Eusko Label Liga eta Kontxa irabazi ondoren. Aurretik ere egona zen bere herriko traineruan 2 alditan, baina arraunlari lanetan. Behin urdinen gidaritza hartuta Loriaz beteriko aroarekin zioten txoek, izan ere, eurek irabazi dituzte ligako azken 3 koroak eta Kontxako azken 3 banderak. Aurtengoa gainera sasoi bereziki arrakastatsua izan da bizkaitarrentzat, aipatutako garaipenez aparte, Bizkaiko, Euskadiko eta Espainiako txapelketak ere eskuratu baitituzte, eta hori gutxi balitz bezala, marka berria esarri dute Eusko Label Ligan, 14 garaipen erdietsita. Zabalak palmares aparta bildu du bere kiroli bilbidean arraunlari zein entrenatzaile gisa, 10 Eusko Label Liga, 5 Urdaibairekin arraun egiten eta 5 entrenatzaile gisa, Santurtzirekin ere eta Urdaibairekin. 10 Kontxako bandera, 5 Urdaibairekin arraun egiten, 1 Castrorekin, 1 Santurtzirekin eta 3 Urdaibairekin. Azkenik, motoziklismoan Xabi Zurututxak 19. postuan amaitu du Emilia Romagnako sari nagusian igande honetan.
David Alonso kolonbiarra gailendu zen Emilia-Romagnako sari nagusian eta lidertzan eusten dio Moto3ko sailkapen nagusian. Angel Piqueras Hondako pilotua Espainiarra izan da bigarrena eta Colin Baker herberetarra hirugarrena. Xabi Zurutuza pilotu gipuzkoarrak 19. postuan amaitu zen lasterketa. Irabazlearen gandik 30 segundora eta sailkapen nagusian 22. tokian dago 11 punturekin. Gure aldetik besterik ez, laster izango gara bueltan albiste gehiagorekin. Ongi izan.